Behin bazen tulipan txiki bat. Lur azpian bizi zen, bera bakarrik. Egun batean, etxeko atean jo zuten. Nor da? Eguzkia naiz, ireki atea, mesedez, zurekin jolastu nahi dut. Ez dut nahi, joan zaitez, joan zaitez. Eguzkia joan zen. Bigarren egunean, berriz ere, atean jo zuten. Nor da? Euria naiz, ireki atea mesedez, zurekin egon nahi dut. Ez dut nahi, joan zaitez, joan zaitez. Euria joan zen. Hirugarren egunean, berriz ere, atean jo zuten. Nor da? Haizea naiz, ireki atea, mesedez, zurekin egon nahi dut. Ez dut nahi, joan zaitez, joan zaitez. Haizea joan zen. Egunak joan, egunak etorri, tulipan txikia aspertzen zen bera bakarrik. Buf, aspertuta nago, ni bakarrik. Bat-batean, atean jo zuten ozen-ozenki. Nor da? Eguzkia, euria, Eta haizea, ireki atea, zurekin egon nahi dugu. Oraingo honetan, atea ireki zuen. Sartu, sartu barrura. Ez, etorri zu kanpora gurekin jolastera. Tulipan txikia kanpora irten zen. Orduan ikusi zuen lorategi eder baten azpian bizi zela. Lorategi eder horretan arrosak, krabelinak eta kolore askotako tulipanak bizi ziren. Eguzkiari, euriari eta haizeari esker, tulipan txikia, tulipan handi eta eder bihurtu zen.